Guztin dauela erretzua hauten diago. Gero zikitu, gatzera hasi. De gero, hobeto gendetu etzen kardakin. Gero zentzen da, patzen zunan, betak emonala, honegin, iten da kordela. Azituten doan. Bueltak emonala iten da? Betak emonala. Begitu, zer egiten dagoen. Ari, Iten da kordela, ez? Hori de lanea. Horrek azitzen bidez, meri, hori bueltak adabilena txabilea da. Hau txabilea zartzen zaio honegin. Txabilea. Inala batu egiten da txabilan, gerotzeko madeja bat esaten da moduen. Ardi zurien lana, baina dau ardi baltza be eta ardi baltzan lana egiten dire kordelak albarkantzako eta ikusten dozu. Askoen monazkero, gero Gero buelta emon, erdiz poner erdiz kuxo bat zera. Pasai hotzezu ikusteko eskuti. ikusten da. Hori da. Hau hitzeko. Hori pidez traia. Bi. Horreri bueltak emontan. Ardilan asko. Zenoiet? Ja ikusi dut. Bai, izuzue azituten? Bai. Nola deitzen da? Sartak eta lehenago egin duen eskuz, dana. Eskuz. Lehenengo tresna barik, eskuz. Ardatza, Hau gorue hau, eta hau goru iteko panue. Eta hau, arile. Nahi furtenek? Ardatza zein da? Ardatza hau. Hoen esan batzu ezelan entendan traia, honen buelta asko emon zaio. Bior asko. Buelta. Horiteko, bueltan erditik, Hola. desertozu, ikusu zaiten naz. Hori da kordela. Hori daia, Baina, traia hile. hauiteko behar da luzea. Daulango bi, punta bi, lotzen dire hemen, behar zaio emon eskarrela, eskumarra barik. Hartzen dagoen jak kuio zine geho bihorra, atza bi paketen dire, nire hau uten di, laugez. Lau punta. Hemen lau kordelaz. Dazuteko gorra, klaro. Estupea da, abarkea. Lehenako, bueno, hau zente asko da, hori ikusten ez da.